Herriko festek, jaiek eta aisialdiguneek leku seguruak izan behar dute guztiontzat. Askatasunez, lasaitasunez eta errespetuz gozatzeko guneak. Baina emakume askok, oraindik ere, indarkeria sexista egoerei aurre egiten jarraitzen dute, askotan oharkabean pasatzen diren egoerei. Tematzea, behin eta berriz aritzea, iruzkin deserosoak, larderia edo hitzezko jazarpena, hori guztia ere indarkeria da. Egoera horiei erreparatzea ezinbestekoa da, alegia jardun ahal izateko lehen urratsa. Deserosotasun egoera bat antzematen baduzu, hurbildu lasaitasunez, galdetu laguntza behar duen eta eskaini laguntza errespetuz. Entzun epaitu gabe, ez gutxietzi gertatutakoa, errespetatu beti haren erabakiak. Batzuetan, sostengu keinu batek alde handia markatu dezake. Sexu eraso baten edo egoera larri baten aurrean jardun azkar. Bilatu laguntza eta behar izanez gero, jarri harremanetan larrialdi zerbitzuekin edo udaltzaingoarekin. Prebentzioa, inplikazioa eta guztion konpromisoa funtsezkoak dira espazio seguruagoak eraikitzeko. Gainera festetan, udaletxean kokatutako puntu moreak, informazioa, laguntza, gune segurua eta baliabide espezializatuekiko koordinazioa eskaintzen ditu indarkeria sexistako egoeren aurrean. Errespetua ere, festaren parte baita. Eraso sexistarik gabeko Barainain.